Josu eta Saria, zein lagunetan baino hartzenunak ez. Josu tani txikietik azken dut egitaren egun dira, nikotik enkartan zaitzet, baina Josu. Ni, burkatzen dut egin. Baina esan egin, lortzen dut egin dut egin azken eta egin ez. Ota bazkaren zertu horrean kontu horrek egin zuen niko garri egin dure, ma zoze enkaratzen dela ez. Baina, bueno, azken baten, ba, iso, eta asko egitea, bai, txunkazko gozatzen dut gara egin, edo, zin guantatako lako gozatzen, eta egin dutiko, ba, zuke esin abako zauzen jazmok, ba, bai, egun hori dago esan ez da, bai, gure, talde hori dago esan ez zauzen, eta, bueno, hori proiektako dut, hau, bideo dokumenta, ba, ordu erdin dugu jote, eta bertan, ba, zunde ez behar egin handiko elkarrizketak, eta adierazpenak, eta erretatu asko, esko ilusia izan dut dut. Eta, bueno, beste gara zuke, azken marra nahi dut, ba, kurbet, kontago zuke bete jo, baina guk Xabi gogei nani gota bat dauzko. Eta hartu bat bixo ikusi denunan arabera eta batzien dena arabera. Eta ba hori, zende asko, gauza asko, eta bueno, azkien aldeguna sartu ari zen dugu eta ba hori dian dugu. Hortzua, pelean ditu gantzen, nana enteta zen. Entrevistak eta zilenin azkienin kontura ginen zuri aurre zer bezen zan ez, zemat lan egon da honen antzin, da zemat jende hon da honen antzin, hazi pasen gara eta hoz urtetik eta bai gaur berrate ez. Igual momentu bertan ez gara konturatzen benetan zer suposatzen horrek, baina garbi da honan da, ibiritatea hori ibiritatea baina asko zesoa da. Ez nahiz asko luzako, ze azkenin bideotan ikusiko dut, jende ezberdinen ikuspuntu eta zein izan da, nahi ikusten da asko identifikaute zentiko behar da jende izatu nekin. Eta azkenin, ba, otabaz dute hori eta ari asko azidea ez, eta hori dudeipe zeinari hona da. Bai, horrek esan dut funtzionatzen eran gaina kontu da. Eta asko guzti horren arren deporte minoritasio da da, nik esan unik azko isek behintzetik dara hondi xera den talea da. Espero dut ikusten uste den aukera okeri eukitzi eta hozportea betan, ba, ze garrantzitsu izen den indeko lan ikusteko, eta ikuspuntu dezberdinek eta jendin iritzi eta bizipenak esan zelo. Bai, hor duerik gobi dugu eda, hor duela zaira. Zauen, ba, unik igeritan, kursiru normalak, eta beste zerrez, ba, porque piztina hobere zan, piztina de ozio, da hori, unik eta erakusteko kursiruk eta haundixentzako eta danantzako. Unik kursirotan hasi zeben dazea, eta orduan, ba, gurasuk, ba, zauen gurasu batzuk esate zebela, ba, jo, da kursiru bukauta gero ez aldau beste ezer, porque jo, gure zemiei o gure alabai ezte bela gustatzen, ba, ozola o baloncesto, eta jo, guztua zehiuko bela, ba, amentxe igeritan, da zean, da, bueno, ba, hola, ez, nazi zeben ezkatzen gurasuk, eta, bueno, ba, gu proposamena ingen duen, zehai, amengo direktorie, eta, bueno, hasieran pixket, como que, ez dakit, artengo ala aurrea, o ez, o zea, da, bueno, da, azkenin, ba, bueno, prueba bezala ingen duen, ba, bueno, bale, eiteko, azteko, aber, aprobatzeko, aber, ze moruz, zea, eite zeben, porque, karo, ja esan kale bat bakarra bergen duena kursikuntzako bakarri,
zehati ba egon berde bela, ba kale bat kursiluntzako eta gero beste kale bat ba eskuela de natazionen txako. Ba, ez nien espero hainbeste jende zehaztien, ba, egin gendu niriki listek eta zea, eta ba, 80 pertsona bat zea, az zeben jende asko, eta gerau ginen, ba, hori pixket, oin hau nola antolau berdeu, hau nola eman berdeu, da, bueno, ba, hazi ginen pixkat, ba, hori txikisetik anazi, aberra haize nola zaki behen, da, porque hazi eran zan, ba, hori, eskuela de natazion, da, eskuela de natazion zan, ba, igeri, ba, igual, ota bost metro bat zaki behen ibiltzen umia, baina adibidez zan, ba, ondo erakutsi lau estilo, salto nolain behar, da, holako, osea, gauzak, gauza desberdina. Martxan hasi izan klue, oso martxa politia hasi izan. Gainare, bueno, hasi eran zan eskuela de natazion da hori, da gero ja sortu zuen ba, klue, ez? Klue urtebete pasa o hasi izan, urtebete bakarri egon ginen zean eskolakin, da gero ja, ba, bueno, gurasukin itzen gendun, forma bergendun, ba, zean, estatutuk eta hoxe danak, eta orduan, ba, bueno, guraso batzu zean engendun, bilera baten, eta, bueno, ba gero ja klue sortu zen, en el año 92, septiembre del 92. Baina gero ja jendia zizan baita, jo, eta gu ez aldaukeu ba fola bezala zean, kompetizixuk eta holako gauzak da. Orduan federazitxukin, bueno, federazitxukin baino geixo eskolakin, porque adibidez hasieran dano ginen eskolarrak. Osea, ez gauden federaute eta ezerrez, da klue nola ez ginen, ba orduan eskolarra bezala ba, parte hartzie. Nezan, ba, iguel, oinatzen zauen kompetizizu eta orduan jute ginen, ba hori, bakoitze bere kotxin, bakoitze bere kamizetakin, bere gorrukin, da askoitiko klua, bueno, klua, o, kompetitzea egin ginen los de la inclusa. Porque bakoitze ematezun, txano desberdinak, kamiseta desberdinak eta hola. Ba, behitu, jo, bueno, lehenengo gauza ni petrala, nintzen oso oso petrala. Beti bronkatan da, beti zeatan oso zean nintzen, eta gero, jo, ba, adibidez, ba hori, esan oin bezala fitxak eta dana ordenadore zean bidez bialtze gendun federazioa. Ez, hori dana esku zein bertzan. Osea, izena, bizena, ze prueba da zauken bakoitza, da zauen fitxa rosa neskantzako eta fitxak urdina mutilantzako. Orduan, jartzen nintzen hortzen, zila baten, badaude ba aspirinak ze hauek hartu nintzen, hartzen nintzen zean fitxak, eta antzen betetzen. Eta bitiartin bestik entrenatzen, eta bazauen listillo batzuk, da, erdiko zean, iguel, ba, bueno, hainbeste metro, 200 metro, beroketa, eta erdixia jau, eta txip, buelta eman, da, trampa egin, da, hola ez dakit zema buelta, da, behaixe, ba, pentsatzen zeben, kemelako laba, no, hazi, baina, bueno, gero bukau entrenamentu eta, a ber, zu, eta zu, gerau, eta inberde uste beste 500 metro, porque inde uste, guzein deu, eta olako zea batzuk euki deu, eta gero oso ambiente polite, oso ambiente oso polite. Benetan, nea zieratik oso jendikin, igerilarikin, bai umikin, bai eldukin, oso zea polite. Asko, hasieratik ni pentsatzeto, bueno, horreatik handau, klua urrea benetan, porque, karo, a ber, bai, gurasuk ez kauze ben, ni martxan jarri nun zea dana, baina beha ise gabe, ba, ezin martxa jarri, porque, ba, ziginen, ba, hori, ninitzen entrenadora, baina gero, ba, hemen zauen beste monitor bat, arezan presidentie, eta gero, ba, lehengoko zea, guraso zein ba, direktibako zea, ba, oin bezala pentsatzet, ez? Tesorero, ba, oin nola segiukola, ez? Baina, bueno, haixe, keontze ben urte, pio, oin ez dakiz emat urte zeatan aldatzen debela, baina haixe, hasieran
urte pile ontze ben, da lan asko, asko, asko. Baso behar bitartez, basartu nintzen igeriketa munduen. Ni igeriketa munduen nuen ezagutzen batean. Nik beste kirol asko egin ditu, baina igeriketan ez. Inguruko lagunak eta ibili izen ziren, baina nik nago ez. Orduan, hasi nintzen igeriketan, baina zartza gertan zartzea eta beste kirol berri bat ezagutzezu eta oso oso guztua. Bueno, erakutsi baino gehiago, ez zubia horre bakarrik. Ba, Azkoitzako herria, Azkoitziko jendiak, eta bai lankidiak, osea, erakutsi diate, ba, osea, bertakoa bezala diate. Eta zubi aurre, ba, azkenean igeriketa oso kiro gogorra da, kiro, osea, konstante baek, eta honeako zenan jendia demostratu dira dakala una kapazidad de sacrificio terrible. Eta hori ere nahi engantxa gendia. Ez, ba, jendia kapasa izatea, ba, egunero etortzia entrenatzea, bi ordutan, eta ba, hori zu bere asko baloratze zu, ez? Ez, asko, gaine, inentima me aguanta. Hor duen, ba, egia za, erakutzi, ez bakarek antzu bihar. Osea, da, Azkoitiko jendia eta Azkoitiko herria erakutzi dira. Ni uste dut azken dian dala, bueno, ni uste dut jendia sartzea lak igeri eskola, ba, bueno, igerian ikasteko, gurasuek nahi dute, ba, bueno, bere semiak, ba, igerian ikastia, ba, bueno, gero aurreaka, ba, bueno, arazoik ez egitzeko, ba, bai piztina, bai ondartzan, eta gero pixkanaka, ba, engantzatzen zuteia. Ez, engantzatzen zutea, lagunekin egoteia, whatsapelketetan azten dia, ikusteia ondo ibiltzeia la, ez, eta ni pixkat hor ikuste da. Eta gero da hon ambientia ere. Da ambientia asko iten du. Ez, azkenean dana pentsatzen dute, guretan txartuta, behaien artian, ez diala hitz egiten, ose, arrazik ez da hola. Eta justiz, kontrakoa da. Hain gogorra da kirola, bat, momentu txiki horiek, ba, jendiak, ba, aproitzatzen ditu, ba, lagunak egiteko, eta azkenean, justen dut, giltza dela, ba, bukatzen dutenean, ba, lagun askokin bukatzen dutela. Enklabie, itez un deporti maitatzia. Taldi, haunditu dalako oso guztua nago, ez? Porque azkenen horrek nahi du esan jendia oso guztua daula. Bai deporti guztatzea jolako, eta bai talde giru guztatzea jolako. Eta hori talde bat entzako nahiko aberatza da. Generalin, taldea haundi jaukitzi pozitibu ikustetu. Bostaki, ba, jendie giro hona sortu da taldien, eta nik ustet horreke talde... Bestela, nahiz da, bakarkako kirola izan da, zoet kirol gogorra izan, ba, talde giro polit horre, ba, jendiet ireitula ba, jarraitzea, eta taldien ba, atzetiken jarraitze gehi asko aldi bat horre, eta entrenatzai guztua eta gogokin badude, ba, horrek ba, animatzen. Zaie. Osea, badago jendia urte hauetan, ba, bakarrekan saiatu dana entrenatzen, ez? Ba, taldatikan aparte, nahiz eta entrenadoria euki, ba, jende askok behar du babes hori taldiana, ez? Bestela, bai bihurteala oso aspergarria eta oso... Osea, rutina asko ditu, biriketa, eta duan, bakarrik iteko... Hombre, posible izango da, baina zaie. Ba, igual, bai, asko guztatu esko eta oso puntako izen eskio, baina erdi burdiko bat izen eskio, ba, igual lagaitzezu errezago, ze oso gorra da. Eta zuk, nahiz da ez izen oso ona egeritan edo, baina talde giro politio dago izu, eta kirola oso ona da, oso kirol sanu eda egeriketa justu, behar ezo jarra egituko zen dugu talde batean, bakarrik egin igual, ba, badaude horretenatzen dutena, bakarrik oso ona dienak, eta hortatxe dedikatzen dut, baina hori ja, beste kasu, sesional batzuk izan dut, eh? Bueno, kirol individual guztiak esan, ez? Azkenean, zu entrenatze zu zuretzako, eta txapelketan parte hartzen baduzu, azkenean erronka zuk bakarrikan, ez? Aurren berri duzu, ez? Eta orduan, ba, bueno, beldur pertsonal horiek kentzia, ba, oso garrantzitsua da,
zure bizitzako etapa batzutzako ere, ba, zaitasunak etortzeakoa, ba, pasa izateko, ba, horrei aurre. Ba, nik alde hortatik ikusi dut igerilai onentxunak izen dienak, beti oso disiplinoak izen dila, eta bai ikasketetan onak izen die, eta bai igerien. Ba, ikustezan ja, bazaki bela, entrenatza jomertze bela, goguzake bela, iteko, orduan ikasketako gauze guztiak ja ondo kalkulatu zazke, ondo disiplina dana ondo nortuta, eta oso onak. Honenak izen dienak ikasketetan izan diete oso onak. Hombre, egia esan, igeriketak suposatzen du, zure ordutegia ondo zehaztuta ukitzi. Ezin duzu zazpiretatik behatzita entrenatzen badezu, aurretik jat lan danein behar da euki behar duzu. Ba, ikasten bat zaude, ba, etxeko lanak, ikasi behar badezu azterketa da kasu nean, zehaz dana, entrenatzea aurretik, zertik entrenatu ondoren zaila da, gero ba, ikastia edo zehozetan jartzea. Hombre, egia esan, ni klubean sartu nintzenean baldintza lanian jarraitzeko zan, ba, kopuru bat egon behar zara. Kopuru hori ez bakenun betetzen, ba, ja kluba esan bi aldea. Ba, gutxi gande, egia esan. Zego ginean, 8 pertsonan bueltan, 8 amak. Mazarran talen gehien nola ongo ginena, ba, igual 12 bat, o, eta bi kaletan. Orduan, aukitzen duen bat kale bat guzti osue ba, bi ordutzako, eta bestien gero adineko aukitzen kastaru orduan orduta laurden. Eta haietako batzu, ba, bera osartze ziren, ba, beste kalien, eta beste batzu ja etxakute ziren, ja, orduta laurden egin da. Ni aprobetsatzen duen, ba, hori, ba, azte burutan zapatutan dara, bueno, entrenau eta pixkatola. Gaur egun berriz, 35 pertsona, bueno, federatuak 40 dira. Baina kluban 35 pertsona. Hombre, leno entrenamenduen kalitatea asko saltu, osan. Azkenean jende gutxikin lanitea errezoek asko definitia baino. Zeba, ba, naiz eta ritmo desberdinetako jendia egon kale baten 5 pertsona egote maia errez kontrolatzen zu. Horki behar bat zu, ama os pertsona kale baten, ja, ritmoa, danena ez dira berdinak, oso zaila da berdinak izatea, eta kontrolatzea asko ze zaila da. Orduan kalidadia jeitxiten da. Askotan gelditu berria, pasatzen osteko, beste batzutan ezin dute pasau eta ritmoa jeitxin behar dute. Inoztet hor kalidadia jeitxiten, tremendu kalidadia jeitxiten. Dakitan bakarra da guztua etortzen nintzela, oso guztua. Ez ziten kostatzen etortzio nea. Alperakati egin behar zen nun, zelan nena zintzen baita ere ikastolatan, umie jaio, eta orduan, maia erakin nuzti, eta pena ondi egin utzi nun, ze ez ziten bate kostatzen, eta nahiz da ordu asko zartu bertzen, bai hemen bai etxien entrenatu prestatzen, bai azte buruk, baina oso guztua, rekordo oso onak. Orokorrian gauze honakin gelditzen naiz, leheno neure igerilai izen itzen, eta oin ikasiet, beste ikuspuntu batetiken baloratzen deporte hau. Aparte daken eskatzen konstantzie, sakrifizioe eta gauza asko ikasi dut. Bai, hori, zozen eduna benetan gogin hartu dut, hori azkenean bizitxek behar eraguzte du, baina uste dierizek ja pixket lehenuotik aztela hori eraguzte, no? Demoratu nahi jozua entran emberdala, zein sortu nahi hori dut. Bai, azkenean bakarkako kirola da, baina ordu zuzure meta jarri hori duzu. Dolara egitza da, o Gipuzkoetan nahi eta jau, Euskadikoetan nahi eta jau, o zentezima nahi jetxi, baina beti jartzen dut. Ordu zure entrenamentu ez zure emaitzekin. Bai, meta hoxeta aiatzeko ekian landana, ez?
Bai, bizitzen, nugor kisa da persistentzen zizien arteko... Hori, izan duzu nahal dimaik, egia, noño egu. Hau etxe bere buru kontra egen, edo... Mejora hori nez asko kostau, gero beneficio bat eukitzu bari erakustula. Eta hori merezi gula... Bai, igerixen da, bai, beste asunto asko dane, esportzu bat ekie, gero ondorixo batzu dortzula. Bai, igerixen hala, demora asko pasatzen duen, bai, ikaskuntak eta planifikatzen lau ondo itx. Eta gero bat lleba, bakarkako kirola danez zure burun konfiantzien. Nei nervixuk eta superatzen eta ondo ditu, porque azkenin kompetizun, bat zeu bakar ez daude trampolin baten da, ba, azkenin superatizu nervixo momentu hori da, hortan egon. Erautzizi disiplini zer dan, asko. Erautzizi organizatzen eta ba, bizi heldu bizi bat, bizi zerixo bat hasi aurretik esperientzia egitzik eta heldutasune gaztetatik hartzie, ez? Ba, ikustia zer den lan egin, zozer konzitzen alima lan egin berdela. Eta gero, ba, jendikin hartzik joan erlaixo, erlaixo hasi mantentzi eta... Hobeto organizatzen gauzek, nahiz da askotan nola ezein handik gene, baina... Eta ez dela... Ego zein gauze lortzeko esfortzu bat inberdela, da ez dela azkenin erregalauteko gauzia. Que se da la menda, eso se nega que va a burro que perdón la día. Netzat, igerixe ez dut bagarko dugu deporte bat. Etziok... Aber, nire gara gaten bintxan bakarri entrenatzen, baina zirkustantzia lauan da beste aukera ditzagoela baizen duan. Baina horrek ez di esan nahi, igerixe bakarkako deporte da nik, eta baina ez di bakarkako deporte da. Ez di adezautzen pertsona bat, igeri ondo egunak, o igeriketan nivel bat eman duenak, o igeriketan disfrutatzenak bakarri egiten. Kompetizio igerixe, taldeo deporte da. Eixe, gero, uretan nire egitea igeri. Bai, egun erogotasun, ino ez di bagarri entrenatzen. Girona eta linda, ez dut uste, peine. Lagun asko egitea jozu da. Azkenin familio ez, gara. Ez, ni baina ez. Zetxo, ni askoz lehenu otorreko nitzeko, lehenu zartuko nitzen ureta ingurun bezatzuko kiezkeo. Inak izatez, minga maia zartu zartu hauetako bat. Ta, ni zalta baino lehenu ez eurrez bota ingo ninduen, da ordu naziko nintzen igar izan. Ta, askotan, zeu bakarrik eki ez ahi izatea, eta aldi beti errazua. Bai, ematen una baino, talde kirol gexo da. Bai. Eta gero, bai, jendi askotan ez duena ez, nolik egun, da uraz pixen hainbeste buelta eman, da hori entrenatzi alda hori burutik juntet zaltela amatu, eta ez da egitzen baino, gu bukaerako zaltakuen binkuluekin da, harreman hori da lortze dugu, bai, ez, nahiz da eman bakarrik entzuzela, taldi entzu, ez. Eta konbertzaizuek mantentzei ezeri eta zeri hartin, eta duel minuturo hitz bat ezan, da konbertzaizu oso bat dutu, eta hori bere graztizio horre bauk, eta azkenin taldien sentitzen zera horrekin. Bakarrik igerik eto momentu. Bistola? Ez ginen bai, izketan ikien. Uraz bizene bai. Alaz negotatizkoan bronka mako. Bakarrik ungo zeate da, eta bi hartu da horberrik eta. Etxea jungo zen amenazak egin da guri guri guri. Etxea jungo zen abakustoa daigua zen etxe. Alde, bihar arte. Deskazau ingoia. Gora izango unan hori aguantatzen. Kajo, eh? Bai, bai, bai. Ez, baina bakarrik ez guazken din baite, Espainiko txapelketak bukau arte abuztu izeteguan. Eta akoratzen hau, ba, ezin ginean... Ujuergarten, ezin ginean plaireku... Ba, eguzkiz hartu da, alkarrekin planak egitxean... Eskiatzeare, txunan ustaz. Eskiatzeare, ez hor, akoratzen hau, hor, leheneko batxillerrin biso geldi guitxeala juteke... Baina ez, faltan ez den botatzen. Ez, hon, kompetitxu bukau, eta rekuperatu ginean. Baina, baina, baina. Gaxula ez behar, nervioso bai. Bai, nire oso nervioso. Tenzo guztu egiten hori pintza itxela. Oso nervioso. Hene adibidez guztu egiten zita, kompetitzia. Nire, nire kristo nervioso jartzen itzen, baina gero azkenin trampolin gainean, igual dardarka egon dara salteutekun ja dana ematezan. Zai hueltzun beste dana. Orduan, aurretiken hor, venga, maia, venga, ezatezi zuen, zu igual etzen una txure egin. Igeran papel hori hartzeko. Gero, trampolinean batean papel hori hartzeko, kristo nerviosa zure izena. Zezandu, mehialdi izedaten unik, nire izena aki arte.
Da, gero behin aiautekun daia behin trastik utzi zain, jarri gainin da. Ja, imatezen benin horbia, dana batezen honetan. Bukautekun, ja, igueltzun zei jezen honk ezun satisfaiz jokin bukatezen honetan. Da, gero, ja, emaitzonak ina oso, a ber. Eta gero, baino... hori isek, karrera bakoitzen aurretik geno, zeire bakoitzen aurretik geno, zentzen honen plan, ostra, un nervioso, baino, gero, nik usteet hori ere badala puntu bat, bueltatzea, berriz egia gultzen zaituna ez, porque hor zentzitezun adrelea subido jore berriz egia gultzen zaitu, porque zuk esatezun gauzo bat, jo, etzatai gizki pasatzen enez, da berriz sobre buru horta emaz demazu, da berez. Nerbixo asko pasatzea. Segun ze kompetizion, ba, Euskal Herriku da balima, ba, orduan kakaxo lehotuza, baina bestela, segun ze pertsona zean bat lleba. Beti alguna, ditutu alguna zaitu. Bo, ba, azira baten, ni oso nervioso duten itxan da, hinen egiten kompetitza gutu behi, baina geruta, zera beso, geruta kompetitxo besokin ontsuta, azkeni, ba, normal da, nervizu, ba, kompetitxo puntual batzuten bakarrik ez ditxan. Ni justu kontrako berriz, eta ni lehen txikiten nervioso benintzen jarri gehien, da, hoi berriz, justu kontrako, hoi nervioso ez ditxan. Nik hazi aurretik egin itxure, baina gero, ja, nazi. Nik eski, hazi erantzen. Aurreko honetik ja pentsatzen nuen, ostra, bierra kompetizioa eta ja, ezke nerviosa, gozaldure ezin baino, gero ja ondo pasatzen nuen da pentsatzen nuen. Urrengun pentsatzen baian ez, nerviosa jarriko baino, goli guen, gari zen, ba, nik alako geski nuen pasatzen. Ni uste, taldiek tal asko, da, zure denbora honenak mejoratzeko go hori, o? Bai, nahi taldiak. Bai. Superatzea, zer hori superatzea. Ego ikusta, gure burua mejoratzen nahi ezela, go eixo mati segitzeko. Bai, gaixo motibatzea. Nahi gure namito hona balimobe, ba. Horri jarri mata hori ja. Bai, hazi eri da, bakoetxe bere denbora hobetzi nahi izetie, baina gero urtin zier, hainbesteko sakrifizu da taldiek ez balitzen ongo ezin ezkoa da. Konturatzea, bukaeran taldiek jaula, segitzik. Adibidez, azterketa gara esan ez da errexea konpaginatzi, porque bi hor duk entzizkitzu da, igual, ba, entrenamentu eta faia ikizu. Baina, bueno, ez dira hori. Bai, ez dira. Azterketa gara esan nahiko, igual, larri, porque ikizin behar dezu, baina ez dira nahiko. Aurretik hasi behar azterketa eta ikazten bat, ja? O, mutxixo, azterketa gara esan. O, azterketi suspendu, ez dira. Entzitzeko eta bukaeran aila huitxan balaztekin nia horatzen hau entrenamento gorrein, gorrak. Etorri da broma hitzak entrenamento esita huk, alazne bi kronometrokin eta alezatzetik eta dana diarka, eta baino guztua jentzen entrenamento. Hasiera nigu lautatzi kostatzen nahi, baina gero guztua jentzen, eta entrenamento zuen, de hecho, akordatu, no? Eta memori, oza, rekordo zuen. Edotak, pia eta goie, oin, mentzain behar baino, bueno. Bueno, alde bat ediko, bueno, entrenamentu tan da hori, ba, beti metro batzu, ba, igual behabe kontrolak egeio jartzen nituen, ze, ba, genekin bukeran jani guztiz, zutela, pixkat, jartzen igual, ba, bueno, bezuek egeiko zintzen olakok, eta batzuk metro gehi jetitu beste baino, baino, bueno, betire, ba, dana ondo itezunak, ba, ondo, behantzat metro gehi horretzen, baino beste egeiko bintzen niko kumpliuta egitzen. Ba, anekdotak mordu daude. Ez dakitela errendikazule egiten. Ba, adibidez, eskurtzilotatik ba, eskiatzen, akordatzen nahi zurtu baten ume batek, galtzitin pare bakarra eman zunin, biaje osoako, alexek gutxi behan galtzitin eda gero bi egunea zikine buelta zizko nien. O, kamarrako biaje batea junien inda autobus estropea zigunin, kiston zaparra ekin hor zaion berri zen genuen da bi autobusekin bulta berri zen genuen. Mordua. Euskarriko txapelketa zen Irunen, eta Irunen piztina berri bat izuten. Eta dano geldu gina piztina berrian, eta egide derri bat piztina zaketan. Orduan,
Ba, ditzen genio mobile, berat ikusu mobile, zun zaudete, gugau zaude de piztinan, zun nun zaude, nire piztinan naho, ba, ikutu lehenko kaleko trampolina, eta, klaro, lehenko kaleko trampolina, ba, ba esau. Korrek eta presakak kotxe hartu nahi ban, ilunetik, bueltaka, kirolegia topa guarte, hankaso nuen igerilaria, azken portura bidean junginan, eta klaro, lekuik ezan aparkatzeko, Euskal Herriko txapelketa da bazan, eta jendez gainezka zan parkinean. Ordu nik utzi nion, sarrera. Klaro, neska hain urdu nizago ban, ja ingaizki pasau zaban, banaztu izala. Eta kirolegia zartu beharrean, zartu duzan, alboko enpresa batean, rekondo enpresa. Eta ez dakit nola, baina aie gauzan aldagletan. Enpresako aldagletan, eta hanpi langile zauden. Eta bera, altzun moduan, aldau izan, osea, konpetitzeko trajede bainoa jarri zu, eta bera konturatu zen, ba, piztina ez aldau. Eta korrik eta presaka, sartu zen, norbaitek esan da, piztina sartu zen, eta berotu gabe, eta ezerrin gabe, Eta Euskadi Kortzako dena egin duzu. Jo, behin Espainio batzuta joan ditzela, amotxili zahaldu nola aldaelatan da trajean izan dagoela. Por ejemplo, horrein ahorratzen nago. Asko ez dut. Andorratzen g***a lago batzutan. Rene hau itxinean da beri bukaltzen egin. Boli iso! Erten egin behar piztinatik, eta zehazagoen antzipiko biraje mateko zera hau handik hasi hartetzen da. Kapiote behin jo. Zerba, horren bidea behar dibetxin egon. Zerba txantzein da. Da, akordatzen ez bestien, bine jo, beti otea dizkozizue, atzetik elnikuna beti aurreko jankak. Ikutze izko nian, da, bueno, batzuk errek ezin. Da, beste batzu, ba, bueno, ni nola egiten nun, ba, nik abonten bertzaten nun. Baina hori beti akordatzen ez. Gerixen enbeste batu batek elnikun nire, ba, jo, lehen beti hankak ikutzen. Ez kankai gutxi da. Eta Peru! Negur nik konpetiu benean Euskadiko kampeonatu batean, Santurtzin, da gatxodan launutik, da inbergenea relo bat, gero Udeako Euskadiko kampeonatu berri zeinak izateko. Ja, ez dugari oso luzea egan zuten, kaiatzen lehen gaukera relo guek guztu, ja, eta non bukau ditxan gure probak, da alako baten, ba, zaigatxau da, eta zaudan du relo guinarte, laren uneko amar proba, oza, berroa iso ordu eta bota, bezai horren jala. Ba, alako baten ezan zian, lau mutu jostako batek, udako euskaliko kampeonatun bakan pulo bertzela. Da, orduan, ezin genian errelu, iru pertsonakin, lagu hilu eta, ba, alperra alperrik txala zei ondo, eta azkin denok etxak mitxean, porque jendik ez bidean bertzean, ez amina euskan, da... Anedo da asko, gexegi. Ezko, helen komentau diat, akordatzen hau birak biten joan jok erakutsiz iguala. Da, hori arratzaldetako kurtsuetan. Bai. Da, erakutsi zuen birajik ematen, da, zaban, trak baino luze batekin, eman zian birajie, da, trak baino ikonkuzia, da, bere ikurdi hozio, da, imagina, hui txigitxigitxia, da, oh, bere ikurdi hitzagoa. Gaur rekorda honda zuzkaz baite, oda, ontsa gorda honda hok. Ba, Jon Joi nola ibiltze ginen, Udeako travesisek preparatzen. Ba, hazi eran piztina etxezizkoan, kozeak entzazitxan, bi boia jatzetxan, o inkuzo piztina oso hartuta jende gutxe aldi mazagoen. Eta, ben gai, sei buelta, da, dana libre. Hau, txezu izan dagoa zela, da, iskinean eta tijun berde, aurrik nahi baina, ken nahi baina, eta gero, otabostu gutxe etxan baita, igual, ba, otabostu dana batea erzen, eta, hoxe,